Venga, harina. Bai, bai, eskutatu, eskutatu, hola, eskutatu. Harri, hile gutxua, hile gutxua. Bueno, eskalduna? Bai. Bueno, a ver, hemen zertu urte, baina gaiago, bai. Bai. Bueno, lagunak. Bai. Zuek asko aldakizue. Ikasketak eta ondo atara dituzu, ezta? Bai. Bai? Bueno, ba, bost bai ez lehiaketa. Galderak egin, erantzunak, bom, beti zuzena. Asmatzen duzuen aldiro, 20 euro patrikara. Eta dirutza horrekin gero erosketak egiteko. Zer, ahiz eta erosten ja, ez? Bai. Hoi da. Bueno, bai ala bai. Bai. Horrena? Bai, honi. Adibidez? Edo no, zaloa. Edo zu. Ni berri txai? Ni bai. Nik behar dut arduan bai. Ni bai. Zu bai? Bor bai ez ordon? Venga, bor bai ez, jarri txuti. Mikroa eta ziko gara lehen bai lehi. Arri berra ertxi. Rubia, izena? Natalia. Natalia, Donostiarra? Ez, Tolosakoa. Hombre, Tolosa. Tolosa, arpeto petoa. Bai. Korrik eta biltzen zera oso, bai? Kirolaria zera? Ez, baina bastante azkar. Baina, ba, tita, gaina hor dirua jokoan dagoelikan, ara gehiago. Demora, nola deitzen da Pedro eta Bilma harriketarren maskota? Venga, azkar, bixi-bixi. A ber, Pedro eta Bilma, Pedro eta Bilma harriketarren maskota. Nola izan hau? Pedro eta Bilma maskota. Venga, venga, pentsatu! Bilma! Kaixo, galdera bat, bakizue Pedro eta Bilman maskota nola izan hau? Ez? A ber, nire laguna. Venga! Torri, a ber, nola esaten da dinosaurio hitz guztiak erabili gabe? Dinosaurio hitz guztiak erabili gabe? Bai, dino... Sau, dio? Dino... Dino, dino, abertxoin. Joder! Como se llama? Dino... Dino, dino... Dino... Dino, dino... Tio, que estoy... Dino... Dino, dino... Dino, dino... Dino, a ver, dino... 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 Dino, démola! Dino! Neska! Neztuz ikusten Pedro eta Bilma eta... Bai, baina espaldi txikitan. Bilma! Hori izango zer, Pedro eta Bilma. Txakurra! Izu barizko salto kamaten zetiuna eta... Bai, bai. Eta azken esan duzu, dino. Dino. Kostata? Baina, bueno. Esan duzu. Bai. Ba, neska, zuzen, ondo, ondo! Tore, bai, euro. Baina, eskarek asko. Bueno, jarri betxe. Nekatu nahiz dela pixka. Bueno, lasai, hartu arnaza. Venga, hartu, aizia. Lasai, bea, lasai, hartu. Lehenengoa etxen zaila, eta bigarrena. Ba, bigarrena ere... Erreixa. Ba, ai. Demora, zei zen dute Duncan du taldeko abeslariek. Duncan du? Duncan du, Duncan du. Duncan du, Duncan dukeko abeslarik. Hau zer da, de Justin Bieber edo, no? Jastin, jastin. Errepikatu taldea, errepikatu taldea, taldea. Duncan du. Duncan du. Duncan du. Duncan du. Duncan du. Duncan du. Bidia. Duncan du. A ver. Bala gizu. Basai oztu. Eh? Esai oztu, bala hundu. Vale, vale. A ver, jazta. A ver. Mikel Erentxu. Eta? Mikel Erentxu. Eta? Ah. Norbeio jo, norbeio jo. Gau, nirekin argaldeko da neskau. Bakizu, Mikel Erentxu, Duncan du. Baina bota, bada gizu eta. Duncan du. Diego? Bale. Gaza. Bai. Diego Basaio eta Mikel Erentxu. Denbora. Bota hartu duzuna baino gehiago. Mikel Erentxu, Diego Basaio, Duncan du Donostiarrak. Duela gutxi berriz ere bueltatu da, disko berri bat gara dute. Erantzun, zuzena oso ondo, ondo! Kostata! Sufritzen nahi zurekin eska. Natalia, ez da? Bai. Sufritzen, bueno, berroi euro, ez? Bueno, aizia, poliki, poliki. Poliki, poliki. Bi minuto eta berroi tamaika segundo. Bi eta berroi tamaiko. Guztira, bos minutu dia, bale? Bueno, a ber, ikurriñak ze kolore ditu?
Txuria, gorria eta berdea. Bueno, ondo bainatzen galderari. Ondo bainatzen hori galdera. Oain dator galdera, vale? Demora, zintxu dira Alemaniako banderaren koloreak. Vale. Iru dira. Alemaniako bueno, kolore banderak, gorria. Gorria. No, gorria, gorria. Gorria, eta beltza. Vale, ya está. Ver. Horia, gorria eta beltza. Seguro? Bai. Bai, demora. Horia, gorria eta beltza. Eta zer dizen zaude egin seguro? Bueno, nik banekin, baino nire lagunek galdetu eta... Eta zer dizen egin seguro? Ze, zer dizen egin bai. Bistein gabe, osea. Badakitela. Edo gauzo lotura bereziren bat ala alemanekin edo? Ez. Baina bueno, badakitola dala. Bastuk errandoko koloriak... Zuzenago, zahondo, bertu, euro! Bueno, kale, Aristia, iruro gehi euro. Poliki, poliki. Poliki, poliki. Iru minutu eta zortzi segundo. Bandikan, bueno, minutu bat eta berroi eta mabi segundo. Zoke Gipuzkoa esautu, gozo ba? Bai. Olo sarra. Donostia ez da, erosketak itea edo? Bai, guain merkealdik diala. Ah, bai, gala. Eta dirua, aman kontura? Hombre. Aman nola dizena? Arantxa. Arantxa, nire handri bezala. Arantxa, ze? Zeiz, itxinengo zerbatera bintzat ez? Oea iten duzu? Bueno, bai, batzutan. Nola que batzutan? Eta Baskaria prestau? Ah, Baskaria ez. Maia jarri? Batzutan. Erratza pasa? Ezen bat urte dituzu? Meretzi. Meretzi urte eta zuzu egiten? Ba, nire nahi zarantxa. Izango bani zuratxa. Amiga! Bueno, jarri izango, demora! Gipuzkoako zerritan egiten da urtero hartzai egunaren, edo hartzai egunean Idiazabal gaztaren demoraldiko berriko aurkezpena. Ze herritan. Ze herritan? Bai, Gipuzkoako zerritan egiten da urtero hartzai egunean Idiazabal gaztaren demoraldi berriko aurkezpena. Vale. Galdera... Idiazabal gaztaren... Egunan ze herritan, ze herritan, ze herritan. Bai. A ver... Venga, azkari bini, bixi, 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 bixi. Batzuk ikusten te kamara eta... Ikan, atzen diela, eh? Hola. Ai, nola da? Ordizia! Jazta. Non? Ordizian. Denbora! Seguro? Ez da seguran? Bai, nik ez nekin, baina Idiazabalen ordizia... Bai. Nik uste baiet. Izaten aldo lotura, eh? Bai. Baina da, oia, aurkezpena eta... Bai? Nik uste baiet. Ba, zuzen, oso ondo, beste behiz, oso ondo! Bueno, bat hori bertze bai euro. Bueno, zen bat, ja? A ber. Zaizia poliki poliki eta, bueno... Hogei, berrogei, irrogei, larogei. Ke, larogei euro eta jaitxun lau minutu. Zuzera, Gaztia, sare sozialak eta interneta eta bidena eradik, oso? Wipi eta Wifi eta Wii eta Nintendo eta Power eta bidena, ez? Dena. Dena. Demora, ze sigilaz ezagutzen ditugu, nahi ez ditugu posta elektronikoak edo zabor mezuak. Repikatu? Ze sigilaz ezagutzen ditugu, nahi ez ditugu posta elektronikoak edo zabor mezuak. Nola ditzen zaio horri? Ze sigla, Hotmailen mezuak ez ditugun... Etorri. Jaso nahi ez dugun korreua. Errepikatu. Jasotzen duzunikan korre bat nahi ez duzuna. Hoi da, hemen diga esan dizute. Natalia, hor diga esan dizute. Da, korreo... A ver, nola? Spam, bai. Bai? Ja. Bai? Bai. Zer? Spam. Denbora. A ver, spa... Spam. Edo spam. Spam. Ez da guza bera? Spam. Spam. Bai? Hoi da... Iristen denean... Spam, spam. Hola, korreoa arriskutsuak edo azizagunak, holako... Hoi da, spam korreoa. Spam. Seguro? Bai. Bai? Ba, bai, zuzen, oso ondo! Oso ondo! Txanda! Ari da gure Natalia! Kiak! Eta ja, 1 euro? Si. 1 euro? Ondo! Eta zuen laguntzari gabe, ari, eh? Hombre! Bueno, hau laguntzariak, eh? Hola, un chaño de chusura que ven, amiga. ¿Y 1 euro? Vale, ¿ondo solde? Vai. Urduri. ¿Taquicardia? ¿Urduri? Bueno, jare barrio. Bueno, démora, no es espatzen da Santiago Eguna. No es espatzen da Santiago Eguna. No es espatzen da Santiago Eguna. Santiago. No es espatzen da Santiago Eguna. Ya, Uztaiaren 25. Démora. Galdera txoa. Hain ongi ari dira hemen erantzuten, zehati zuaz beti beharra. Ja, gero zuzenean ari ajungo naiz. Zuzak diot, hola, zehuz zuzene zen arre. Ja esta. Hau, ez dakit erraten alde, baina... Neskak, zarete unas paketes.
Pakete hutsak. No, pakete, pakete, eh? Joder, biurra izatea zain pakete. Bueno, sentia una. Uztailen 25an. Bai? Ba, bai, zuzen oso ondo. Oso ondo. Egun eta hogei, lauta braita zazpi. Lauta braita zazpi. Zuke roka, gustuko da zu. Heavy metala, baue dia, ba, mundiala. Denbora, nungoa da Zutagar musika taldea. Zutagar. Zutagar, Zutagar. Nungoa. Eibar. Eta. Bai? Bai. Eibar. Eibar, denbora. Aitor Gorosabel, Eibar tarra. Eibar tarra. Nondik? Nik uste baiet. Uste zu baiet? Ba, errango dizot. Zuzen, bai! Eibar tarra, gero. Eibar gotaldea dela, oso ondo. Bertu bai uno. Egun eta berrogei, ja, ez? Bai? Eta, bos segundu. Bueno! Motza, motza. Hau nik jakin beharko, bestela, ez dit ematen denbora. Futbola eta prentsa arroza uztartuta. A ver. Bos segundu ez derik ez. Zepera, norekin izan du orain den jabete batzuk, umea, gutik. Bueno! Gutik, bata, bata! Bukatu egin da, ooooh! Nor da guti? Fugolista. Fugolista, eta norekin izan du aur bat. Romina Belluccio! Bueno, hogei euro nire Patrik gara. Zer bat iru? Egun eta hogei, bat, bi, iru, lau, zei. Bueno, egun eta hogei euro, momentuz, momentuz. Egun eta hogei, nahi izan ezkero, bikoitza lortzeko aukera duzu. Baxo, proba bat, egin dituen beharra. Lortzen duzula, bikoitza. Ez pauzu lortzen, dena galduko duzu. Ez errez. Zer deritzuzu? Me planto. Bai? Bai. Ez duzu gehiago jokatu nahi? Ez. Planto! Planto! Irabazten altxio berreun eta berrogei. Planto! Seguro? Hombre! Hombre da txoria eskuan, ez dakizen bat. Hombre! Horren, egun eta behi? Bai. Txale, bra! Egun eta behi euro, otu egitio, zondo. Karri bimuso. Azteko tragotxo bat edo? Bai. Bazen. Hala! Agur, barijoa, bazen. Bega, txikaz, bota txikaz. Bega, bazen.